Bueno, egunon zenari, beste asistiko guztien dugu, eta urtero erabakio ezatzen da azarperu gozako du, eta urtero momentate txikiak egin izan dugu, Bizori eta Maribeli, urtetan duen gaitu bide eman dugu. Maribel ameko urtetan, Bizori egiten dute, gaitu bide gure zaitze, eta algar momentate txikiak egin izan dugu, eta aparte gainera kontu batzuz, gaur egun, mediko asunto eta zein ezki gabitzan, aldarreko nahi dugu baita gure derecho hori, eta horregatik nahi dugu gure aukera, eta bai gure egitzatu egin duztu. Hasi bino lehen, ginen dugu lehenbiziko herriko bestatako programako azala eta kontrazala, badakizue herriko aurrak marraztuk direla, eta txapelki, lehiaketa hori irautzi dutenari bere sari emanen dugu. Orduan, kontrazaldeko irabazlia, izan da, Oian Leiza Iturria. Gara kondugun Oian. Bere gurasun bat bezala, etorda dela. Eta portadako irabazlea berriz, Ainere Iguzkiagirre Irigoyen. Salua! Vale, eta bertze aldetikan, lehengo urtean hasi ginen azken urtean jaiotako aurrari
oroigarri bat emate. Ez dakit badakitzen, baina Arantza katalogatu dago despoblazio arriskuko zonaldean bezala. Orduan nahi dugu omenaldi bat egin herrien bizitzen gelditzeko apostu egiten duten familiari. Horregatikan joan den urteko bestatatik onat jaio diren aurrari oroigarri bat emanen dugu. Orduan joan den gara izenak arratzen eta favorez hurbildu honat gurasok bere aurrekin. Oña Sansa Lucambio. Kemen Iturria Gurutxet. Laurendi Ordoki Vélez. Iraya Picabea Orbegozo. Eki Urquía Chiper. Eta azkena, Mael Zilla Fuster.
Salimos a cerveza, burbuamos 50. El corazón años de ida y vuelta. Sin cuestión no hay nada más cabrón. Esto es un preseo, así que algo más. Chiquita que pasé a pesar de tu cadera. Hashtag así que hago un cine en rubechera.